Zeugaz.getxo.eus, Getxoko Udalaren plataforma digital berria da. Herritarren parte hartzea bultzatzeko eta errazteko. Euskal Herrian plataforma martxan jarriko duen hirugarren herria gara, Iruña eta Hernaniren atzetik. Hala egin dute dagoeneko estatuko eta nazioarteko hainbat hirik ere. Eta aplikazio hau Aretako geltokia plaza birmoldatzeko proposamenen bozketarekin estrenatuko dugu. Plataforma elektroniko berri honekin udalak eta bere erakunde autonomoek sustatzen dituzten herritarren partaidetzarako prozesu guztiak garatu ahal izango dira. Aurrekontu parte hartzaileak edo Getxo Txukun besteak beste. Zeugazen bidez, Getxoko herritarrek partaidetza prozesuetan parte hartu ahal izango dute. Sistema elektroniko seguru eta erabiltzeko errezarekin. Horrela, parte hartzea erraztuko dela uste dugu, bai eta egingo den prozesuaren gardentasuna ere. Azken finean, Zeugaz Getxok teknologia gobernu irekiaren zerbitzura jartzen du, parte hartze elektronikoko sistema baten bidez.